duten osasun egoera neurtzeko hainbat ardatz landu ditugu, ezta? Hasieran ikusi ditugu 3 ardatz nagusiak, hizkuntza gaitasuna, erabilera eta txikimendua. Ondoren aritu gera prozesuetaz, hizkuntza bat indartzera edo ahultzera daramaten prozesuetaz, eta hori hitz egin dugu hizkuntza bilakaeraz eta transmisio sozializazioaz, eta azkenik landuko dugu lurralde nagusitasunaren gaia. Hizkuntza baten osasun egoera ez da ondorioztatzen bakarrik komunitate bateko hiztunen ezaugarrietatik. Hortatik aparte ikusi behar da ze punturaino hizkuntza bat edo bestea nagusi den eremu sozial ezberdinetan eta lurralde eremuetan. Eta gu zehazki arituko gera orain hortaz, lurralde nagusitasunaz. Ze eremutan den euskera nagusi, ze eremutaz den erdera nagusi, eta abar. Hortaz aritzeko, orain arte beti aritu izan gera Euskal Herriko datuetaz, edo Euskal Herri mailako datuetaz, edo kasu batzuetan hegoalde mailako datuetaz, orain jetxiko gera udalerri mailara. Dena dakigu Euskal Herriko egoera askotarikoa dela, lurralde ezberdinetan realitate oso ezberdina ditugula, eta jarrituko ditugu hemen herri batzutako datuak kontinuum hontan. Hartzen badegu hizkuntz erabilera maila, esan dezakegu hizkuntza batek lurralde batean izango lukela erabateko nagusitasuneko egoera bat 100%ean edo 100%tik gertu egongo balitz, hori izan daiteke adibidez, guretzat ezaguna egin daiteken adibide bat jartzearren, gaztelaniaren egoera Toledon adibidez, ezta? Erabateko nagusitasunatik gertu egongo litzake, ez dugu uste Toledon kale neurketarik egiten denik, baina egingo balitz, segurazki balioak hemen nunbait joango lirak. Hori da, hizkuntza oso nagusi den lurralde baten kasua. Aurkako egoera izango litzake hilda dagoen hizkuntza baten datuak, ezta? Zein da latinaren erabilera gaur egun Bizkaian. 0%tik gertu egongo da, ezta? Horrek esan nahi du, hilda dagoela hizkuntza. Eta bi hizkuntza leian dauden eremuetarako, elebidetasun parekide bat egongo litzake hizkuntza bakoitzak 90%aren inguruko pisua izango balu, ezta? Orduan, oinarrizko eskema hori hortatik abiatuta, hemen jarriko ditugu Euskal Herriko hainbat udalerritako datuak, besterik gabe ikusteko lehenago ere bagenekien, askotariko errealitateak ditugula, herri eta hiri oso erdaldunetatik, herri oso euskaldunetara, hemen 100%etan asaltzen da, zein den euskerak erabileran duen pisua, etxeko erabileran. Ikusten dugu hori, lehenengo, askotariko errealitatea daukagula, gaur egun UEMako herriak hauek danak, errealitate hauek danak biltzen ditu UEMak bere baitan, euskararen erabilera 135 inguruan daukaten herrietatik, hortik gorako herriak biltzen ditu, eta hemendik abiatuta egingo dugu lanketa bat udalerri hauek 5 multzotan banatu. 120ko mozketak eginez, 0, 120 erabilera, euskararen erabilera 120aren azpiti duten herriak ditugu hemen 120, 140, 40, 60, 80, eta 80, ezta? Eta hoi detzen diegu nagusitasun eremuak. Datuek esaten digute, sozialki, behintzat ingurune hurbilean, ze hizkuntzaren nagusi herri batzuetan eta besteetan. Ari gera etxeko erabilera datuekin, zensuetako datuekin, EAEko kasurako eta Nafarroko kasurako Nafarroko herrietako datuak, kale neurketetako datuak hartu ditugu. Han 2021 ez delako jaso etxeko erabilerari buruzko daturik. Orduan, ikusten dugu, sailkapen hau egiten dugu, eta deitzen diegu arnasguneak dira, izango lirake euskera nagusi duten eremuak. Erabileran euskera nagusi duten eremuak, 160tik gora, erabilera 160tik gora duten herriak. Hauen barruan ditugu arnasgune beteak, euskararen nagusitasuna handiko herriak, euskararen erabilera 180tik gora daukatenak, eta arnasgune erasanak. Hau dira eremuak, nun euskara den nagusi, 160 baino pisu handiagoa duen, baino erderak ere badu bere pisua. Orduan, hauek arnasgune erasanak.
Beste aldean ditugu, erderaren nagusitasuneko herriak, erderaren nagusitasun handiko udalerriak, 0,20 bitarteko erabilera dutenak, eta erderaren nagusitasun ez erabateko udalerriak, erabilera 1,20, 1,40 daukatenak. Eta erdian ditugu nagusitasun argirik gabeko udalerriak, erabilera 1,40 eta 1,60 artean duten herriak. Pentsa daiteke herri horietan bi hizkuntzen indarra, indar soziala nolabait esateko, erabileraren bidez neurtuta, parekatu xamar azalduko dela. Argi dago kontinuum bat dela, 0tik 100 dijoan kontinuum bat, baina azterketarako baliagarria da, gero ikusiko dugun bezala, multzo batzuk egitea eta 5 multzo horiek egin ditugu. Bai, orduan, 5 multzo horiek aztertuta, goazen pixka bat sakontzea ingurune ezberdin hauen errealitatean. Eta horri buruz, ona hemen lehenengo lerroburu bat, errealitate eta dinamika oso ezberdinduak ditugu nagusitasun eremuen arabera. Ekosistema soziolinguistiko berezituak ditugu. Hor jarri dizuegu jirafa baten eta artz polar baten irudiak, honekin zer da irudikatu nahi duguna? Nola esateko, testu inguru ekologiko honek, ez da Afrikako sabanak sortzen ditu bere piztiak. Besteak beste, jirafak, elefanteak eta lehoiak. Eta ipar poloko ekosistemak sortzen ditu beste pizti batzuk. Pingüinoak, fokak eta artz polarrak, ez da. Giza errealitateetan eta errealitate soziolinguistikoetan gauzak ez dira naturan bezain modu determinantean gertatzen. Baina alata guztiz badaude joera argi batzuk eta horiei buruz arituko gara. Hartzen baditugu nagusitasun eremu hauek, eta gehien bat muturreko bietan biei erreparatzen badiegu, ikusiko dugu errealitate soziolinguistiko oso ekosistema, oso sistema soziolinguistiko ezberdinak ditugula batzuetan eta besteetan. Laburtuz, zalantzari gabe erabilera maila ezberdina izango dugu, ezin du bestera izan, ez da, multzoak horren arabera eraiki ditugulako, baina horrez gain, ezberdintasuna ditugu orain arte aztertu ditugun elementu guztietan. Horrela, hizkuntza gaitasunera jotzen badugu, adibidez, eremu hauetan, jakina, gehienak, hiztunen zatirik handiena euskaldunek osatuko dute, erdaldun gutxi izango ditugu eremu horietan, baina ez hori bakarrik. Euskaldunen artean gehienak ere izango ditugu euskal elebidunak edo euskera erderaz baino errazago egiten dutenak. Bai? Euskal nagusitasunezko hiztunak. Beste eremu hauetara joaten bagera, erdera nagusi den eremu hauetara joaten bagera, edukiko dugu hiztun gehienek ez dakitela euskeraz, euskaldunak gutxiengoan daudela, eta ez hori bakarrik. Euskaldunen artean ere gehienak erderazko nagusitasunezko hiztunak izango dira. Erderaz, euskeraz baino errezago egiten dutenak. Bai, gaitasunaren araberako ezberdintasun argiak. Eta hau pixka bat aldatzen da logika horren arabera, ez da. Prozesuei erreparatzen badiegu ere berdin. Ez du zerikusirik hemen nagusitzen diren prozesuak hemen nagusitzen direnekin. Transmisiora jotzen badugu, adibidez, transmisiora edo sozializaziora, arnasgunen ezaugarri bat da, horrela modu azkarrean esan da, seme-alabak euskeraz hasi nahi dituzten gurasoek ez dute ibili beharrik izaten seme-alaben atzetik aizue euskeraz egin esanez. Testu inguruak hortara laguntzen duelako. Eta hori esaten hasi behar izaten denean, seinale izaten da herria testu ingurua aldatzen ari dela. Bai? Hau da, adibide bat, gaur bertan etortzen bada familia bat ez euskera eta ez gaztelania ez dakiena, demagun ez dakit, Alemaniatik datorrela edo Marokotik, berdin da. Arnasgune bete batera, demagun ez dakit, datorrela errezilera edo orexara, berdin zait, familia hori dator, haur jaio berri batekin,
eta familia horrek jarraitzen badu herri horietan bizitzen, eta egiten badu bizitza normal bat herri horietan, umea eskolara bidali, eta kalean ibili beste umekin eta bar, zalantzari gabe, testuinguru horiek aldatzen ez badira behintzat, ume horrek 10 urte dituenerako euskeraz egingo du gaztelaniaz baino errezago, zalantzari gabe, eta erabili ere askoz gehiago erabiliko du euskera gaztelania baino. Familia hori bera aldiz, inguru bizitzera horra berrean joaten bada Gasteizera edo Sestaora, ia ziur ume horrek erderaz egingo du errezago euskeraz baino, gazteleraz, eta erabili ere gehiago erabiliko du. Are gehiago, demagun etortzen den familia hori, onera etortzen den familia hori, datorrela Espainiako herri batetik, eta gaztelania dunak izateaz gain, nahi diotela horri eutxi eta aleginak egin nahi dituztela bere semeak edo bere alabak gehien bat erderaz hitz egiteko. Eta nagusiki erderaz hobeto moldatzeko gaztelaniaz euskeraz baino. Testuinguru hauetan bizita ez luke erreza aukiko. Oso zaila izango litzake familia horrek helburu hori lortzea. Bai? Horrelako gauza ez dakit. Egingo balitu aukera oso bereziak, adibidez eskolara, herritik kanpora bidali erdal eredu batera, eta gero oporraldi guztiak eraman erdera nagusi den inguru batera, eta agian lortu lezake. Baina bizitza arrunt bat eginez herri horietako batean, eskolara eta kalera eta normal ibiliz, ez duke lortuko ziurrena familia horrek helburu hori. Eta aurkako goeraten ere, euskeraz seme-alabak inguru hauetan euskaldun hasi nahi dituzten familiek, dena dakigu, arazo zailtasun handiak izan dituztela hortarako, eta ez dela bat ere erreza. Orduan, testuinguru horiek eramaten dituzte, indartzen dituzte dinamika batzuk edo besteak. Eta berdin, hori transmisioari buruz, berdin gertatzen da hizkuntz bilakaera prozesuetan. Horren inguruan zera, Esti Amorortu eta Ane Ortega eta hauek hiztun berriei buruz egindako lanak, oso ondorio mamitsuak ditu honi buruz. Argi ikusten da lan horretan, ingurune euskaldunagoetan, naiz eta umetan euskera jaso ez eta gero euskaldundu badira, pertsona horiek normalean beraien bizitzan euskerari zati garrantzitsu bat ematen dio dela. Eta hauetan berriz askoz ere zailagoa da. Testuinguru hauei, lan horretan, testuinguru oztopatzaileak egiten zaie, ezta? Hau da, oztopatu egiten dute inguru horiek euskaldun bizi alizatea edo euskaldun garatzea. Pixka bat eskilera mekanikoekin esaten genuen ideiarekin bat eginez. Orduan, ekosistema soziolinguistikoak nagusitasun eremu hauek aztertuta, baditu asko laburtuta, jokozelei batzuk, nun jokozelaiaren dinamika euskeraren aldekoa den, euskera indartzera daraman, eta beste testuinguru batzuk nun indartzera jotzen duen hizkuntza gaztelania edo frantsesa den. Orduan, hau pixka bat gaiaren garrantziaz jabetzeko. Ze garrantzitsua den, tankera hontako testuinguruak nagusitzen badira, horrek asko erreztuko du euskalduntzea indartzea, eta hauen nagusitzen badira berriz, zailago egingo dute. Hori horrela izanik, egin dezagun gure buruei galdera hau, eta zein da gaur egungo banaketa? Nun bizi dira gaur egun euskal herritarrak olako eremuetan edo olako eremuetan? Bueno, horri erantzunez, hemen dago oinarrizko banaketa bat, kaleko erabileraren araberako multzoak eginez. Honek esan nahi du, euskararen erabilera 90%tik gorakoa den herrietan, bizi direla hegoaldeko biztanle guztien 0,2. Bai? Eta 90% bitartekoetan 1,2. Eta ezta. Grafikoa horrela ikusita, lehenengo arreta pizten diguna da, 3 herritarretatik 2, 1,67, bizi dela euskararen pisua 1,10 iristen ez den herrietan. Erabilera 1,10 iristen ez den herrietan. Hau da, euskara oso ahul dagoen herrietan. 3tik 2. Eta pixka bat, sintesi batera joz, esan dezakegu, 140.000 hiztun inguru. Bizi direla euskara nagusi den eremuetan. Euskara erdera baino indartsuagoa den eremuetan. Eta aldiz, 99%,
2 milioi eta erdi hiztun bizi dira erdera indartsuago den herrietan. Azkenik badegu 6% bat, biztanle guztien 6% bat, bizi dena eremuetan nun euskerak eta gaztelaniak hegoaldeko datuak baitira, pisu berdintsua duten. Lerroburua hortik, ezta? 10tik 9 hauek bizi dira berezko dinamikak erdalduntzea indartzen duten testuinguruetan, eta 10tik, ez 4%, 5% bizi da arnasguneetan berezko dinamikak euskera indartzera daraman zonaldeetan. Berez, datu hau landu daiteke bi modutan, kale erabilerari buruzko datuekin edo etxeko erabilerari buruzkoekin. Hemen kale erabilerari buruzko datuak erakutsi ditugu. Etxeko erabilerari buruzko datuekin multzo hau ahulagoa izango litzake eta hau indartsuagoa. Pixka bat egoera okerragoa da zentzuko datuen arabera. Hala ere hori, ideia orokorra, hiztun multzo txikia bizi da euskera indartzera daramaten zonaldeetan. Ideia hau lehenago eskilara mekanikoei buruz esandakoarekin uztartuz, horrelako laburpen bat egin genezake. Esan genezake Euskal Herritarren 4%, 5% bizi dela eremuetan nun testuinguruak euskalduntzean laguntzen duen, euskaldun bizitzen, euskaldun garatzen, ondorengoak euskaldun hazten eta abar, 4%, 5% bizi da olako tokietan. Tokietan nun eskilara mekanikoa zu gora jun nahi dezun, eskilara mekanikoak gora juten laguntzen dizun, eskilara mekanikoa joaten da joan behar duen bezala, zure norabidean, eta aldiz, 10 hiztunetatik 9, 89%, bizi da erderaren nagusitasun eremuetan. Eremuetan, euskaldun bizi nahi izatea, den goitik bera norabidean kontra datorren eskilara batetik gora egiten alegintzea bezala. Ariketa zail eta neketsu bat. Hauetaz gain dago gero beste 6% bat, bizi dena testuinguruetan nun eskilara ez gora ez bera dagoen. Testuinguruetan nun euskeraren eta erderaren aldeko indarrak parekatu xamar edo dauden. Orduan hori lehenengo ideia, ezta? Hiztun gehienak bizi dira erdera indartzera daramaten testuinguruetan. Bale. Beste ikuspegi bat nagusitasun eremuen arabera. Hemen, baita ere kale neurketan oinarrituta, aurkezten ditugu lehengo datu berak, baina lehen 10nako multzoetan aurkezten genituen, orain 20nakoetan. 180tik erabilera 180tik gora duten herrietan bizi dira Euskal Herriko hiztun guztien 1,5%, 160 arteko erabilera duten herrietan beste bizi da 1,3%, hemen 1,6% eta abar, ezta? Kopuru hauek batuta jakina 100 ematen du. Eta grafiko hau ikusita, ondorio bat da euskaldunak, eta hau bat dator azken hamarkadetan euskal soziolinguistikan asko errepikatu izan den ideia batekin, eta ideia horrek esaten du gaur egungo euskalduna ez dela bizi gehien bat zonalde oso euskaldunetan. Gaur egungo euskalduna bizi dela Bilbo, Gasteiz, Iruña, horiek bezalako zonaldetan gehien bat, ezta? Datu hauek hori birbaieztatzen dute. Bueno, hori egia izanik, badago beste ikuspegi bat gaia lantzeko eta interesgarria dena. Eta orain pixkat hortan sartuko gara. Jardunaren osaera aztertuko dugu. Jardunaren osaera. Bueno, horrela azalduko dugu zer den. Hau lantzeko modua ekarri dugu Kataluniatik. Katalanek lantzen dute kontzeptu bat dela denbora osoko hiztunak. Zer neurtzen da denbora osoko hiztunekin? Gogoeta hau egiten dute katalanek, eta esaten dute. Enpresen egoeraren azterketan badago kontzeptu bat dela lanaldi osoko langileak, ezta? Hau da, nik enpresa bat baldin badut eta bertan 4 langile ari badira, baina 2 ari badira lanaldi osoan eta beste 2 lanaldi erdian,
esango da denbora osoko langileak, 3 denbora osoko langile ditu dela, ezta? Eta enpresen magnitudea neurtzeko, enpresen pisua neurtzeko, adierazle hori segurazki garrantzitsuagoa izango da, zenbait denbora osoko langile dituzu, berez guztira dituzun langileak baino, ezta? Hori neurtzeko, zera baliagarriagoa izango da. Eta katalandar soziolinguista batzuk esaten dute, aplikatu dezagun ideia hori bera hizkuntzara, ezta? Eta hizkuntza eta ikusiko dezuen bezala, hori lantzeak, argi pixkat eman dezake errealitate batzuei buruz. Nola aplikatu hori hizkuntzaren kasura? Horrela, ni baldin banaiz hiztun bat, 100% euskeraz bizi dena, ni izango naiz denbora osoko hiztun bat. Denbora osoko hiztun bat bezala zenbatuko da hiztun hori. Aldiz, ni baldin banaiz hiztun bat, erdi eta erdi bizi dena, erdi euskeraz eta erdia gaztelaniaz, ni izango naiz denbora osoko 0,5 hiztun. Bai? Eta nire euskeraren erabilera baldin bada 20%koa, izango naiz 0,2 denbora osoko hiztun. Bai? Kalkuluak horrela eginda, posible egiten digu gero gizataldeka esan alizatea. Denbora osoko hiztunak nola banatzen dira adibidez generoen arabera edo sexuaren arabera. Eta horrekin esan izango dugu euskera errealaren, ekoizten den euskeraren ze parte ekoizten dute emakumezkoek eta gizonezkoek adibidez. Edo gazteek eta helduek eta zaharrek eta abar, ezta? Eta berdin lurraldeka. Eta datuak horrela landuta, adibidez, horrelako lehenengo datu bat ematearren, hiztun gehienak hemen bizi dira. Euskaldun gehien dituzten udalerriak dira Donosti eta Bilbo, ez okerrez banago. Baina gaiak horrela landuta, adibidez, Azpeitik denbora osoko hiztun gehiago ditu, nahiko paretsu, baina pixka gehiago, Bilbok baino. Hau da, Bilbon bizi dira, Bilbon Azpeitik baino euskaldun askoz gehiago bizi dira. Baina kontuan hartzen badugu denbora osoko hiztunak, hau da, hiztun aktiboak, nolabait esateko, hiztun aktiboen masa, gaur Azpeitin euskera gehiago produzitu da, ekoiztu da Bilbon baino. Bi udalerri konparatu beharrean datuak maila orokorrago batean landuta, emaitzak esaten digute hau. Ekoizten den euskeraren 11% ekoizten dela arnasgune beteetan. Horietan jende gutxi bizi da, 1,5 bakarrik, baina horiek sortzen dute, ekoizten dute, euskera errealaren, egiten den euskeraren 11%, ezta. Eta arnasgunera esanetan, 3% bizita 16% sortzen dute. Eta abar, ezta. Erderaren nagusitasun handiko eremutan berriz, biztanleen 80% bizi dira, gehienak. Eta horiek ze zati ekoizten dute, erena besterik ez. Hau da, 82% ekoizten du 133%. Gauzak asko laburtuta, multzo honek, 3 multzo hauek, ekoizten dute euskararen erdia. Gaur egiten den euskararen erdia, 110 honek, biztanleen 110 honek, hemen bizi denen biztanleen 110ak, ekoizten du euskararen erdia. Hau garrantzitsua da besteak beste eremu hauen pisuaz aritzeko. Eremu hauen pisuaz aritzeko 2 modu daude. Batetik daukan pisu demografikoa, eta hori lauki txuri hauetan ikusten da, eta ondorioa da, balen esan dakoa, hemen bakarrik bizi da 4%, 5%, eta hauek ere zenbatuta 10%. Baina gaia aztertzeko beste modua da, baina errealki dagoen euskeraren egiten den, erabiltzen den euskeraren ze parte ekoizten da zonalde hauetan, erdia, herri hauek kontuan hartuta, erdia. Eta beraz, eremu hauek duten garrantzia kontuan hartzeko beste gai bat, beste alderdi bat. Batetik ikusi dugu, hemen hauek direla euskararen aldeko joko zelaiak, nolabait esan, berezko euskalduntzera bultzatzen duten testu inguru sozialak,
eta bestetik dugu praktikan erabiltzen den euskararen zati handi bat horrelako eremuetan gauzatzen dira.